Egunon artistak, hemen gaude, ehunekoak, hamarrekoak eta ia unitateak batekoak, denok batera, azaltzeko prest. Bigarren mailan, ehuneko guztiak ja ikasi ditugu. Gogoratzen nola deitzen diren? Ea nirekin. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 eta zelan ziren hamarrekoak? 10, 20, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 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
berrogei bi aldiz hogei, irurogei iru aldiz hogei, eta larogei lau aldiz hogei. Eta tarteka, tamar, beste bideo bat daukazu hor, non era manipulatiboan ere azaltzen dudan. Baina, zer da gehien kostatzen zaizuena nire ustez? Ba, hau zer da, euneko bat zenbat tamarreko dira eta zenbat bateko dira. Baina horrela jarrita batzutan, nahazten zaretenez, berriro idatziko dut. Euneko bat direla eun bateko. Ez duzuela ikusten? Bada, hemen daukazue bat. Nola nahiago duzue? Euneko bat direla amarreko, ala euneko bat direla eun bateko. Zenbatu nahi baduzue? Ez duzuela ere horrela ikusten? Ez kezkatu. Hemen duzue beste froga bat. Hemen euneko bat duzue, eta hemen amarreko. Ikusten duzue? Baina Mikel, non daude euneko? Ba, poliki. Eun fitxa urdin jartzen badituzue, ulertuko zenukete. Horrela bai, por txerto, gogoratzen zarete nola saldu genuen amarreko bat direla amar bateko? Gogoratzen zarete? Bai, bateko edo unitate. Gogoratzen zarete? Ba hori, orduan, ariketa baten bat egingo dugu? Adibidez, zenbat amarreko dira zazpieuneko? Zenbat amarreko dira, edo zenbat bateko dira bosteuneko? Ba beste truko bat esango dizuet. Euneko batekin funtzionatzen badugu, gogoratu, euneko batek beti direla amarreko, orduan, zero baten trukoa. Baina batekoekin baldin bagoaz, bi zero egon behar dira. Orduan kontua da, zero bat, ara bi zero, bai artista, horrela, eta proposatuko dizkizuedan ariketekin, ea, hobeto ulertzen duzuen, bai, hori espero dut, bestela galdetu, eta bestera batean, azalduko dizuet, beste bat arte.